Ongi etorri Bastero kulturgunera. Emanaldia astear da. Hasi aurretik gogorarazi nahi dizuegu telefono mugikorrak itzali eta isilarazi behar direla, eta ezin daitekeela jan edo edan. Gogoan hartu mesedez, denbora osoan musukoa jantzita eduki beharko dela. Emanaldia amaitzean, lerroz lerro aterako gara, goiko lerrotik hasita. Itxaron mesedez zuen tokietan, zuen txanda iritsi arte, eta dagokizuen atetik atera. Mila esker eta disfrutatu kultura. Bienvenidos a Bastero Kulturgunea. La actuación está a punto de comenzar. Antes de empezar, os recordamos que hay que apagar y silenciar los teléfonos móviles y que no se puede comer ni beber. Recordad, por favor, que se deberá llevar puesta la mascarilla todo el tiempo. Al finalizar la actuación, se irá saliendo fila a fila, comenzando por las de arriba. Esperad, por favor, en el asiento hasta que llegue vuestro turno y salid por la puerta correspondiente. Gracias y disfrutad de la cultura.
75.000 urte baditu irudi honek gutxienez. Arkeologoek aurkitu zuten Danubio ibaiaren ertzean. Paleolitiko garaiko emakume bat da. Emakumetasunaren eta amatasunaren ikurra. Gaur egun daukate erakusgai Bienan, arte garaikideko museoan. Hantxe, harrizko irudi txiki bat, harri gorrizkoa. Eta duela 10 urtetik guk hemen ateratzen dugu egurrezko txiki bat baita ere, eta pasatzen dugu emakumez emakume, eskuz esku, ikur bezala, lekuko gisa, 10 urte direla. Bai, 10 urte, nola pasatzen den denbora? Bai, emakumea, bai. Eta nola aldatu den egoera? Asko falta zaigu arren, lortu dugu ikustea, mundua den bezalakoa ikusteko, betaurreko moreak jantzi behar ditugula. Es que si no, algunos no nos ven. Egia. Esku emakume atera ditugu ilunetik argitara. Herriko plazan atera. Urte hauetan, 8 emakume edo emakume taldek pasa dute lekukoa eskuz eskuz, berdintasunerantz egin nahi dugun bidea irudikatzeko. Estos años lo que hemos hecho es reconocer cada año a 8 mujeres o grupos de mujeres para recordar a través de ellas a todas, absolutamente todas las mujeres que han existido en este lugar. Hemen bizi izan diren emakume denak gogoratzeko. Dena!
hasierako deiak egin, bilerak antolatu, ideiak sortu, baina batez ere hori, guztiak egon gara urte hauetan elkarlanean aritu gara. Bai, buzoia jarri, buzoietatik hautagaiak aukeratu, telefono deiak egin, plazako ekitaldi antolatu. Bai, eta kale jira, aurten ezin izan du da egin, baina ikusi dituzue honuzkero argazkiak, ezta? Bakoitzak kale jira egin dezan nahi duenarekin eta nahi duen moduan, eta holaxe urtero talde txiki bat hemen bost, badira gehiago ere, Esti, Bakartxo, Irene, gehiago ere bai, baina talde txiki bat urtero. Baina egia da 10 urte hauetan jende asko bildu dela ekitaldi honetara, denak aipatzea ere zaila da, baina begira. Izan dira urtero hemengo ikastetxe guztiak. Izan dira gazte lokalekoak, gaztetxekoak, batukadakoak, emakume feministak, izan dira oroituzekoak, musika eskola, urtero hemen dira txistulariak ere bai, oroituz, emekikoak, baita ere, artekintzakoak baita ere, Eta zuenak, bai. Nola zua zuena, plaza dantzan jartzen duen emakume taldea. Por cierto, aurten bazkaririk ez, Sin mascaririk. Bueno, ha sido un acto organizado, pues, con mucho amor, ¿no? Queda cursi, ¿no, papi? No, para nada. No, es la pura verdad. Ha sido un acto organizado con amor, un acto pequeño, sí. Bueno, pequeño. A ver, gogoratzen zarete, lehenengo urtean, kiroldegian gindoazela, atzera begiratu genuenean, unkituta negarrez, zenbat jende, batu zen kale jirara. Bai, bueno, pues eso, que ha sido un acto organizado con amor, no tan pequeño, pero sobre todo, lleno de significado. Sí, ha sido un ejercicio colectivo para hermanarnos, madres, hijas, abuelas, mujeres todas, que gritamos cada vez más fuerte todas juntas. Ederra egin dugu.
pasadia ja. Emakumeak plazara ateratzen hasi eta bete ditugu Bastero, Juanita Alkain, Goiko plaza, eta denak guri kopiatzen. En la Plaza del Sol, en muchas plazas y pueblos de todas las capitales del mundo. Y eso que estamos en pandemia. Que si no... La que hemos montado. Y la que habrá que seguir montando. Baina egindako lana ez da txantxetakoa izan. Hemen ekitaldi honetan bertan, zaudete, lekuko eramantzen duten urte hauetan atzera, lekuko eramantzen duten 100 emakume. Eta beraiei laguntzen ere beste 100 lagun. Gizon, emakume, gazte, zahar. Helburua bete dugula sentitzen dugu. Bai, eta horregaitik esan nahi dizuegu, datorren urtean ekitaldi hau ez dela errepikatuko. Datorren urtean beste modu baten egingo dugu, danok atera kalera. En este 10º aniversario cerramos un ciclo para abrir otro. Aro berri bat izango da. Bai, eta aro berri bat erronka berria jarrita. Kalera aterako gara, bai, beste modu batean. Eta albaldin badugu, are eta emakume gehiago aterako gara kalera, berdintasuna aldarrikatzen segitzeko. Continuaremos saliendo a la calle para seguir reivindicando la igualdad y la libertad. Eta batez ere, emakumeak garela ospatzeko. Gora borroka feminista! Gora! Eta viva la vida! Viva la vida!
Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz.